Ipuine gogoratu ba, batean bate igual gogoratuko naz ni, ba, esatezkuen bat adibidez. Ba, kontetarra, ne? Baten da gizon bat Felixera, haman arrasatera, arrasaten Felixi egizan, ostiraletan da, baten da gizon bat eta han eusen kalabazan hundi batzuk eusen Felixen, batek zahaltzen euken. Da, pasarretxar bat, han mendixen bizizena, zate dut, horrek zer ditu bada. Horrek, jode, horrek manduen arratza ditu mutili, igizta egala, manduen arratzak eta, bai, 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 manduen arratzak. Da, bueno, eta horrez, ba, urte mandoko mi urteteok. Zela urten gau, ba, mandoko, ba, ez ba, eni probia. Da, total, bozduro ez tegitxo balesu, orduan, bozduro, dira, asko izan. Bueno, ba, erosten dago. Da, ik hartu eta ipin hotzara peien, eta amendik ama osteuna, seguro mandoko mi urten guztena. Ia ez daugek. Bueno, hartzen dago, bezapeien, zer egin kalabazio eta baduia, etxerutza. Da etxera batekoan, bazarrexan, izugurratzka aldatza iuken, da eurixen jeta laban zamar, da baduia aldatzi bastante gora duila, laban egin da gizon horrek urtetetzo kalabazio horrek beza azpitik, da, ahi ba, handoia, tan-tan, tan-tan, goti bera, tan-tan, posta, zazira. Zazixen erbixen lo, urtetan da erbixen horrek, Be, belarxo tenteitu da, hangoa inigetik eta Ine, akabo nire mandoko mie, putx, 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 zatetzen nire mandoko mie gizintzen. Olako, olako kontu eta da. Mi asko kontan dagoen, ba, aselko na eta gotzoko na. Da, ba, aselko, euken, ba, afixan euken, umiek, da, gotzoko. Fan zan desantzen, behetik esatutzen Axelko, zematu meda eukek eta bost, botaide bat, da, ez, da, botaide bat, eta arboli botakustar ez dela bustenak egin, da, ez ez, eta besti bustenak egin jotutzen arboli, tikitaka jotutzen arboli, eta botatzen ume bat, da, janeuen umioi, edarra jeuan da botaide beste bat, ez, da, bueno, hola, banan, ume dana jantzen, da, gero, ba, otzoko infantzan errekara egarri ziuken, da, infantzan errekara, deran egon ure, bizo mila hartin infantzan asilko, eta tripie, bai, jata dutzen umie tripabarrotik, karga dutzen arrexekin, egitzartu zan egin otzoko goi, ba, egarri ziukela, egure daten hasi, jitxosan errekan. Da, gero, esan dezan, hori olaba zan, zartu zaila kalaba zan, dorten dexila, bitxo egiteko plazan. Horrek izate ziren, ipuinek, olako ipuinek gote ziren, Daki pulio itxu, amak bialdua ben, behi izain zen. Amak izautzen, behi izain duko da bezan da, bai izautzen. Da juen zen behi izain zen. Da behi izain zen duela, bedarra munti joan zen. Behi jateko. Daki pulio itxu zen txiki zen. Da, jauz izen bedarra zen da, behi jabe. Jaben dakitxu. Dakiro. Ama eturrezakon behiek etxeroteko, kipulio txuri bide. Dezaben topetan kipulio txurik. Da kipulio txur nuntza, da, silietzen erantzuten da. Nuntzaz kipulio txu ezan bata, amen hau ama behien barru. Behien tripan. Behien tripan. Behien tripan zauzela bai. Da, bon zela nurtengo zu ba, ezela nurtengo pata, ba itxau namak ezautzela, hurrengo bakegin da denien behize gantxe. Pekotzegin da denien? Pekotzegin da denatxe, pekotzin urten izan, zak. Urten izan da, lun, lun, lun. Da, makeroan errekara. Errekan ipinean namak korrintien ondo garbitzeko, hartide korrintien. Gure geruen. Gure geru kipulio txu, korrintien. Behan bera txu hau zan pozu bat. Nantxe pozu egin ditzen kipulio txu. Da gero, izan, urtea benen dik gure jakea benda, urtea gero jakea da. Urtea ben, da juntzak unatzea amaana. Jotzen ati amarike, zautzen ze. Tuntun joan, da nor da, amak eta, kipulio txu. Kipulio txu, zarila,
Ni qué yo te gozate. Y mire que no se ayude. Uno que yo se le dije, te hace la comba esa, ma. A mí no. Urte niño, dame en alte. A mí no te. Pasarte de que yo me barrure. Mi yo en arte y no me apalde cu. Ya veo. Oye, ahora. Me acabo. ¿Veis? ¿Cuánto bien? Cierto. Peruto María, bizizien baserri baten. Josen zuen aian bertako baserri baten bizizien. Da, larun bat baten, larun baten izaten zen feriezean, zerkausi, Tolosan. Eta joaten ziren, ba, makume joaten ziren, ba, zeak saltzea, bere, bueno, baratzako, barazik eta saltzea. Eta Mariak, ja, ume bat zuten, jaio berri eta esan zion Peruri zoaz, Tolosa peria. Eta ekarri berdezu handik txerri bat, txerrukume bat ekarri. Aziko deu, da, hola, hilko deu eta datoren neguako izango deu, izango ditugu odolkik eta bar. Da, hola, joan zan zea, Peru, eta eos ezun txerri eta ostiko bat jota bialduzun txaldea, eta bera, torri zan, zera, basiore bat atzea joan zan, angota berna batea, eta torri zan behaztia. Eta txerri, zeak, Mariak, ez alda etorri. Baina nola etorri? Ni bialdu dut Tolosatik. Tolosatik nola etorriko zuzu bat txerri, ze uste zuzu, txetarien zaudela, edo ze txela, ostiko jota txerri etorriko dela Tolosatik honea? Ah, ba, nik ala, ala pesatzen honda. Lotu inbertzen duen, lotu ondo lepotik eta zuke karri txerri, Bueno, beste baten, ingo deu, dana hobeto. Urrungo larun baten esan entzio, bueno, kari berdezu, txarro hondi bat, kari berdezu. Bueno, Peru joan hemen zantzea, Tolosa, eta txarroari lotu zion soka, eta kenklinkankala, atorre zan bide guztin, txarroa atzen zutela. Eta aliatu zizaiun kertena bakarrik. Eta hor du, Maria, baina, Peru, zein dezu ordea. Baina, lotzeko esan ziazun da, ni lotzeko, txerrie bai lotzeko, baina txarroa burun gainean karri bat zen duen, burun gainean, nola karriko zen duen, barrastaka txarroa. Iru harren, larun batan, bialdu zuen, manteka edo alako zerbaten bile. Ondenioko bero haik hemen zuen. Eta harrek burun gainean jarri zuen, zera, manteka hori, eta torre izan, berazte hiru duen, noiz zarditzen, bero handikin, urtu intzi zailolako. Garri zen, Maria, jo, zaitu gehiago bialduko. Ez dezu gauz zuzenik iten eta. Hoi ekarri bertzen dut zen duen, putxutxulotan sartuz, preskatuz. Urtu iten delako, putxutxulotan sartuz, ekarri bertzen duen, bire aurro badaude, nahiko gure karrosi alden eta. Urrungo larun baten gauni joango nahi zesan zio, Mariak. Ez, azkeneko, utziazu nahi joaten azkeneko. Ez dezu gauzunik ingota. Bai, guain gontan ondo, kariko dituk gauzetik. Ala santzio, bueno, gartzazu bat, zakuto bat gatz. Eta beste, putxutxorotan sartuz, ekarretzen gatz, eta gartzazu, zakukin bakarrik gatzaik gabe. Orduan, balgen egio megu, omia pariste ikatzezu ala santzio, esatezio uten. Da, ala gelitza ginen. Eta lehen bila hon hemen ziren. Bil neskaus hor launak. Bat hemen zen, dirua zuen familikua. Eta bestia pobria. Azertu hemen ziren. Azertu eta. Dirua zuenak, neskatik egarri hemen zuen aizpa. Zain hemen zion, bestiai. Aizan penaldeen gugu metik egarri, paristia egarri ja. Zue bai dirua dezuela gugu amagetxin, jizkin. Eliza Tain, apaiza barrenen emetzen da, Eliza Tain, sokolago motikozko horpeia emintzailea mostatzen. Eta, atea emenda apaiza eta... Eta, txikito, launak inda jostatzen, eta... Launak ez, anaiatia. Anaiatenak, eta bai, eta... Hanek uste handezu beste pilean, beste mordoskat. Bai, aiketena nean anaiatia. Jesus, jo nahi xili motai. Zuen ama, zerun egon gokordun. Zerun, bai, armadioan sartutako batiak ezarrapatzeatik eta.